¡Gabón, José Luis! ¡Gabón! ¡Gabón! ¡Zer moduz, uri katxarroae! Gogo mobila, hau zan, mungien eginekoa. Hau mungien eginekoa da? Bai, mungien eginekoa. Horienek zemat urte izango joanet? Lehenengoko gogo mobila urte zegoen, 1972. Hemen gaina fabrika bat zegoen, ez da? Bai. Zu fabrika horretan lan egintzen nuen? Egin nuen lan. Eta lehenengo gogo mobila, errege egunean, goxeko iruretan urten zuen, nigo nizenan. Erki horretzen jaiz? Bai. Zemat balio zuen orduan gogomobil bate? Gogomobil balio zuen, 62.000 pesetan. Ostras! Bai. Garizti orduan? Garizti, zizan. Ez zuen, erozinek izango orduan olokoa, eh? Ez. Baina, alerenik hau gogomobil bakarrik ez, ikusten dut Mercedesa bat. Bai, hau. Ikusten dut hau, haure Mercedesa da. Mercedesa da. Hau ze urtekoa da, Jose Luis? Hogeita... 16koa, 1900. 1916koa? Bai. Hau pelikula eta antagola, teatzen da. Alemanak eta hola... Eta itxezan, bigarren gerra mundialan, lehentxo urte zegoen honek. Jose Luis, zuzertza koleksionista hau ez dakit nola esan? Hemen kotxasko eta gauzasko ikusten ditut. Bueno, nire... Kapritxoso. Kapritxoso, horixe. Azmatu dut, kapritxoso. Hori osongi do, kapritxoki inimarria eta zera man behar du ba, bai ez? Eta hau, beste bat. Pika. Pika deitzen azai honere. Bai. Eta zer gatik pika? Ez esana furgoneta zerrau. Hau da, abierta. Eta esan diazu motorrak ere bai. Bai, motorra bai. Boazen motorrak ikustera. Zer dau? Museo, Jose Luis, museo. Lambretak, Vespa. Hau, ze politia dau. Hau da, derbi kabeza hormiga, egitxite esan. Bai. Lambreta. Vespa. 125. Ahí va. Vespa 150. Jesús. Eta hau da... Moto bat txekiakoa. Bai, txekiakoa. Honekin darrasko izango du. Bai, bai. Ostras. Honekin paseo errak eta ingo jugek. Bai, bai. Eta hau? Hau da Guzi Hispania. Honek zemat urte izango jo? Hau da 1918. Eta nondik anetorri zaizu zuri afizio hau? Esan edut gordetzeko, bai kotxeak, bai moto... Bueno, beti ukidot txiniko guzek, espezinua... Bai, automobile, bai motorrak eta edo zer geuzet. Eta tortzen ala jendea ikustera gauzoiak eta? Bai, elkarte bat eku txiniko kotxean mungian. Mungian? Sortu zen gogomobilen buruz. Entzien genduen hilebiri baten olako erakusketa bat, mungian. Ontxe... amabi urte dolan. Egun izan entzien, ba, 6-7 urtean. Ba, gero, ba, itxin ginen, eta jente askotu eta zan. Jente askotu. Bueno, Jose Luis, bueltatxo bat ematerana, bale? Ederto. Bueno. Kontuz, eh? Bai, poliki dango naiz. Ke maravilla, gogomobil! Ha, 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 katxarroa! Eurre erantzat, ezkerrera, eta azelera! Tope. Azelera! Ke buena! Eta orain, 1900 eta 1960 urtera joango naiz. Toma!